Ja eguna, bihar zabaltzen dugu, Labaskoniako zubia. Bihar eguerdiko 12etan gogoratu behar dugu zabaltzen dela. Ja, hainbat falta direzen teknikoki osatxo batzuk amaituta, eta bihar eguerditan 12etan zabaltzen dugu. Esan beharra dago, karril bi zabalduko ditugula, pasoritik urtetzeko, bat sartzeko, alboetan badaukagu bai, peatonarentzako, oinezkoentzako ibilbide bi, daukagu zen diseinua, azero korten esaten dena, gogoratzeko hemen alboan burdin gintzen egin dugun ondarea edo Labaskonia lantegia, bai gogoratzeko, importantea dela eta bere izena hartzen dauen zubia daukagula. Zubi hau oso garrantzitsua dela kontxentzako irteera batez ere, ikusten dugu egunero basauritik eta arratzaldean zenbat kotxe irtetzen dira, eta 9 hilabeteko obra pasatu ondoren, epeak bete egin direla, 1.150.000 euroko inbertzioak Aldundiko diru laguntza batekin, gero 300.000 udaletxetik jarritako diruarekin, aurrera atara dugula, eta bihartik aurrera esan dugunez zabaltzen dugula.